betiko zorionak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen.
egingo da. Eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik ez bainaiz jaitsi nire nahia egiteko. Bidali nauenaren nahia baizik. Eta hau da, nik bidali nauenaren nahia. Eman didanetik ez dezadala ezer galdu. Baizik eta piztu dezadala azken egunean. Hau da, nire aitaren nahia. Semea ikusten duenak eta harengan sinisten izan dezala betiko bizia. Eta nik biztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Zentzurik gabeko kasualidade bat. Baizik eta badaigula guk ere parte espiritual bat. Gure bizia jangoiko on batek nahi izan duelako daukagula eta bere eskuetan daudela. Ama Birjina zeruan ikusten dugunean gogorazten digu horrek handegula gure benetako herria, gure benetako helburua, ura baita gure benetako jatorria. Eta aldi berean ere, Ama Birjinak gogorazten digu jangoikoaren errukia, jangoikoaren maitasuna. Jesusek hoxe transmititu nahi izan digu sinistu noi, jainkoak maite gaituela, bere borondatea dela guri salvazioa ematea, maite gaituelako egin gaituela eta beraren gana goazela eta guri da nahi diguna transmititu. Ez dugula jangoikoaren aurrean alako ikararik edo sentitu behar, konfiantza eta maitasuna baizik. Hala ere, badakigu denok jakina hilkorra gerala eta lehen edo berandu hilko gerala. Baina heriotza beti momentu gogorra, beti kolpe handia da heriotza. Batez ere, hutsune handiak uzten dizkigulako. Gaurkoak Jose Antonio despeditzen ari gara, eta hutsune handia uzten dizue etxean, uzten du herrian, eta baita ere gure parrokian, hutsune handia. Baina, aldi berean pentsatu behar dugu, eta Jesusek ere hori transmititu nahi izan digu, gure eta hildakoekiko harremana ez dela heriotzarekin ere bukatzen. Ez da guk nahi gendukena bezalakoa. Baina, alde batetik jakina bihotzean gorde behar ditugu gure hildakoak, haiekin ditugu oroitzapen edan guztiak, egin izkuten favore guztiak, gauza guzti horiek haiek egindako lanak, gaurkoan Jose Antonioren bizitza, gogoan hartzen dugu eskerronez bihotzean, eskerron hori sentituz berak egin duen guztiagatik. Eta bestaldetik ere nahi du Jesusek ez dezatula ahaztu, ez direla desagertzen edo suntsitzen, baizik eta hor dela. Credoan aipatzen dugun santuen elkartasuna da hori. Hildakoekiko gure harremana ez baita bukatzen, aldatzen baizik. Horregatik, hoxe da guk eskatu behar duguna gaurko egun honetan, gure jangoiko onari. Jose Antonio gure senideari eman dezaiola betiereko atsedena, mundu hontan egindako lan guztiena, sentiarazi dezaiola erabateko zoriontasuna. Eta berak handik gure alde egiten segi bezala. Etxekoen alde, herrikoen alde, parrokien alde eta bere aniskide guztien alde. Gaurkoan, eta honekin bukatuko dut, Aramoko eliza bete-betea da. Punta-puntaraino betea. Horrek adierazten dugu Jose Antoniorekiko eta bere familiarekiko maitasun handia, gertutasun handia ezinbestekoa dugu, denok, kristauok eta ere kristau ez dut, baina denok gogoan eduki behar dugu beti sufritzen ari denarengandik gertu egoteak ze gauza
gauza mesedegarria, ze gauza zuzena eta beharrezkoa den. Eskatzen diogu bada, Jangoiko onari, gure zeruko hartzailonari, har bezala Jose Antonio gure senidea, goiko zeruan, beti ereko hartaldean, eserda berarekin, beti ereko otordu buka ezinean.
goiko guztidun betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien aldeita go guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du go guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beririk kantatzen dugula. Santu egizkiztu bada ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire odol berri. Hau da sinismenaren misterioa. Zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen zure izan. Eramazu maitasun osora, Francisco gure eta santorekin, Francisco gure dozerarekin, eta nint izan guztiekin baina. Gogoan izan jauna, pizte gaitxaro benean, oaldiren gure esenideak, Jose Antonio eta gure hildako guztiak, aritzazutan, zeure aurpegiaren hartan. Zaminaldiak jotzen gaitu, senide bat agurtzean, aguraldi migarria, baina itxaropen zudan.
Jesusaren ama Maria doazuarekin haren zena, Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Roque, San Miguel, eta gizaldi guztietan zure bizitza izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagu. Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Yeah.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honeak etorri guztioi. Familiari gure samin hauetan laguntzera, Jose Antoniori azken agur egitera eta jangoikoari bere harimaren ere erreguntzera. Oain erresponsoa egingo dugu bukatu aurretik eta gero ja bere ikasiko. Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita, zero eta zera, eta egin zure izena, eta egin zure egitua, egin egin zure egitua, emaiten zua, egunontako honia, barkatu gure zora, gure zonu nahi barkatzen dugu zero, eta ez gure talera eraman, Jainko jauna, zure semean bere gorputz santuaren sakramento utzi digu bideko janari. Egizu Jose Antonio gure anaia, jaranari honen bidez, Kristoren betiereko maila iritsi dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zuen goxotasuna ezin da hitz ez